gurea. Amosi urtekin. Kabendera... Zoi da, gukamo zazpirako eru, gure hori da. Eta zer hartu genuen, kalen gaudelako, hotza duzun. Numa duzen, tabernan zuntzatu eta... Eta ikusi genuen Tolosan jagazte batzuk, orduan nintzen jende asko ez da, Osea, hasirak lehenengotan igobitzan ginen gure bai hartzen, baina gehien bat bere anaiak eta zotaten da lokala beratzu egin da jauko egun urte bat egun hartuko bai. Behatzi bat urte hola hartu genuen. Eta kale horrin geunden, da ninbatzen juntatzeko eta egitazkeren osutasun bat eukitzeko, gure arten lokal hartu genuen. Lokalak batean, horregatik hartzezunen, baro zitezun. Itea daude gauza txarra, gu horta ezin ez. Gu ginen lasai otea, taberna baten egon beharren, horre otea lasai, musika entzuten, pelikulak ikusten, plain jolasten, baina gauza txarra ez uste. Horta bintzat ezin ezuten. Intentzio horrekin ez zen hartu. Hombre, ez dakit. Azkenen kalen ezin dena, jende kale diteu, beste batzuk ditute lokalen, beste batzuk etxen, eta egingo... Uste, alde hortatik jendea juntatzen ikan lokaletan azken neoteko tokia bezala, nintzitu bitzen hola bitzat. Eta orduan, bakoitza bere batzuk balontzeste ikusteko, beste futbola ikusteko, beste takitze, beste playen jolasteko, azkenen ez dituztean ikan kalen, gauzei kalen izin dien, ez, baina ez dituztean ikan alde hortatik bakoitza bere guztok iteko da azkenen zet. Junbearren San Brasuko autoa lokalen dutea. Osea, azkenen edo hemen edoan, berdin ingotu ez detuko erabat hartuko lokala hartuzulako. Berez lokalan ikuste zure leku bat eukitagatik hartzezula, tabernan sartuta egon beharren zure, oilen esan duna bigarren etxe bat bezala eukitzea, eta lehenoko, ez ditutu habito berrik hartu eta hasiko erreten edo hasiko edaten lokala ukatzulako. Osea, ez da hori arrazoia. Berez, lehen egiten duen gauza berriak ingo dituzu, baina bai, junbearen ezkutatzea, bai lokalen. Usartu ginen ez hasieran aste burutan bakartu ginen. Zuek? Bai. Neskak asten zehar gutxi juten ginen. Oso gutxi bera astu ginen behire. Eta kuergatik edan izan lokalean eta... Nire zaitu, akordatzen dira. Gu lokaltzaren hasieran neurte ginen, aste burutan bakarrik hola, baina doia jutezea ja un plus sozial, ja bestean egun osoa, eta ez gauzateko ere jutezea. Etxeko girotik atera nahi zuen, edo potika gizaudelako, edo triste gizaudelako, baina azkenen da honea, eta bakarrik zaude, baina zure leku baten zaude eta suposatzea etxetik aparte edo, zure lekua da eta aparte zaude. Eta orduan bada pixkat, ez dakit, zure giron sentitzea edo, eta lagunak etortzean enpakitula sartuko janak diala edo lagundu ingo ditutenak edo pozik mantentzen lagundu ditutenak. Eta seguro bat edo, entendituko izun norbaiten ingurunean gozteala denbora guztien. Zure jendeak inon guztian eta Lokalik eukikoz behar beti egingo ginen, aparteken nire ustezko harrila erdi separautan gozala, batzuen guztok eta bestenak eta batzutan aten da besteen da azkenen batzukin beti hobeto ematezea eta harri deika egungo zinen, da ez tekitzen eta azkenen honea zatoz, inorre deitu gabe, azaltezea, hona itzitezu eta tokizu ningo beharrikan hor negazu lokalentzea eta negazu kanpa jotezea eta azkenen bilera gune bat bezala. Giatzeko, azkenen laurak ginetzea giatzen horret jutezea eta bat ematen bat. Erabilera gehiatzen jutezea, asko zidea behitzen zuru gara. Ikustea, hasiran nola zerona, hau leheno hasiran dena sofak eta telebista bat aritzen, ez denukan beste zer, baina izagit, futboli daukau, maiu daukau, eta gauzak, diana, partxixen joraztea kristo jende pila, pokerren da, azkenen aktibidade bastante ditura hemen, pelikulak eda askotan ikustiteu da, futbol partidu. Gure bere garaien lokal hartuta eta hola ikusi genuen 33 jarrizkio eta hemen sofak eta jarrizkio izango zala zikina, izango izango erabilgarria eta orduan esan genuen maiak eta sigeiak egozkiun, maiak eta sigeekin eseiko dugu. Azkenen eoteko komodo guai dutzitzen, sofak eoteko komodo kibali izateukete, baina azkenen daukezun giro hortan eoteko, nik uste dugu maiak eta sigeak.
lokala ukaten jendeak gero bapaten esan dugu, hori biziak dira. Azkenen da lokalen sartuta bizia, eta hori eta bapaten ikustetu lokal kanpon zirkulo bat, eta bila, hori izangoa, zer baina, zati handi baten ere ustez bai istea jendea. Hoi bakarka. Baten ez nahi mal iki nahi besteko herria ez da irekitzen, baina hoi ezako herria pertsona bakoitzak daukena. Hemen txertan dago jende asko denbora gehiago pasatzeula bere ozio denborak hemendik kanpoa, hemen barru baino. Ahi ez du horreat atzea ostegun atxalde baten atxaldeko 8 nola, eta hemen asko jota pertsona bat edo bion goia eta normalena, bestela igual 6-7 pertsona jutzea ostatu duen. Baina zu lokali gabe ze asko soziablea, Igual. kalen ez haude mundu guztekin nola bihatzen. Kasu personalen, ez? Bakoitzak izango bere zuzaldea animazia irikitzeko, lokalen egon, jendekin relazionatzeko kostak komerik dituzu. Nik uste pixkat afektatuela ez du sekulan telebista eduki lokalen, eta horrek pixkat nire ustez afektatuela ez istea dena horren ingurun. Jende guzti du lokala dartatik, pasibo, Hortik atea dagoen gozera, baina hori ez da hola. Zu lehen hori moitzio balin bazea lokala eukitare igual moitzio zera. Lehen ez ginen batek bi kuadri horiekin, orduan izan da de repente delakero bat egin jalatara eta nahiko ondo eta alare jarraitzen genuen kale neuten eta beste jendekin ematen osan ez genuen de repente gure mundua itxita. Gure munduetan bihurtu lokalea, etxetik anatea, gure bideetan etxea lokala etxea. Baita ere, mantendu genuen pixkat kaleko giroa eta ez izaten lokala hartzea gure inguruko jendeakin, betiko lagunakin ez genuen ez hartu, pixkat irekin genuen hori baita, eta lokala esker, baita bilera horietan da ez dautu du jende berria, así que nik uste bere jende lehioz dautu duela lokalatan sartu behar etikan. Ginen nik ez dautu dituen lokal batzu bere beren artean erlazioak eta lanen jendea, jende gehiokin gutxiko batzeko intentzioa eskusa horrekin hartu duena, aitzakia egin da, nik uste behin arte relazioak ez eukia, gero lokalen azkenean hainbeste denbora nahiko esente dutezea batea, eta horren relazioa idazten handitzen dutea. Eta gero beste jendean relazioa ez dakit, zure lokala hartzezu zure lagunakin, baina gero azkenean beste lokaletako jendeak adibidez zure lokalena eta hola erotea, zure lokalen erotea da lagunak lokaleko partez dian lagunak gai lokalen erotea eta relazioaren uste ez zala. Ez zala mugatzen lokaleko jendean. Eta bernan kuadria guztine horretzea, horrein nire ustez igual du. Guk lokal hartuta eroin deuna izan da, hauekin relazioa hobetu. Eta bestela nik uste ez genula olako relazioik eukiko, lokala batez genuen hartu. Emate ginen, baina horren beste ez. Eta lokal hartu duen betik. Relazioa nik uste bestela ez genula taberna junezkeo gureko herria hor eta jazta. Ez talako, denak lokale sartutatu ginela eta ez zala egoten gure arteko erlazioa eta horretako ditzan txablik ez da, esan horretan nahi garen auki uten egun bat, Tolosako lokaletako jendea, azkenen dala Tolosako gazteria, baina denak batea juntatuta egun bat pasatzeko eta azkenen beste batzu lokaletan sartzea, beste batzu gure lokala sartzea eta azkenen ikustetu. Uste da nikan nungo atzera pauso bat lokal bateko ezer antolatzeko zea hoi. Da bai txapin festan bai batzu da dela, honen guk duzuko festak antolatzen dola, eta pentsate beste gaztek beste lokaletako antolatu dutela behaien historik edo behin arteko zerbait, ez dakit. Lokal hitzak bertan nik uste bizilagunak pentsatu dela zer negatiboa etorrela atzetikan, soinua usai txarrak edo tikinkeria edo ez dakit, eta orduan bai atzea botatu dela. Nire ustez heldua garrako kaso gehiago ez da. Hori da, Ez da, baina. Lokala izate gutxa horregatikan, gazteek nola gain zer tontotate garte gutela, eta ja orduan mantxakatzea baino didez gure lehenokon, eta zer bizilagun bat esan zuen, eske le dan vida al edificio. Soziala nik uste, sartu zaila burun pentsamendu hori, jende batzuk bat bana, gaztek sartzaia lokal bat,
ja izan duela ezagitze, mugimendu asko goala, ezagitze, ez zu nahi ezer, berez, baina azken ikusetun gazte batzu ginena, eta nahi zuen irabazten atea, egun hortikan hasetan da. Hartu baino nago ja, anazetan argi eta... Osea, iraien junginen ikustea, eta hor ikustea junginean emakumea jartetxi zen, eta nagusiakin nola hitzeiten tauntzan, eta gutako norbait irezioz esan zion, eta hor hasi izan gaizki. Eta gero, bagenek egun emakume horrek ez zula nahi gu beran egotea. Eta egun baten hola, ja lokal hartutakon, osea, lehenengo asten, ostegunen hartu genuen, eta ostiralen junginen, eta ikusi genuen portaletik ateatzen. Eta junginen, behakin, osea, guk ondo eman nahi genuen. Eta behakin ondo emateko hitzeita bezala junginen, eta horregatik hande bai, ja denuntzia, akosoagatik. Baina lehenengo asteburua izan zen, gainean behekin berez harremanetan jarri nahi genuen, bere gana hitzita egun, azkenen lehenengo sagabeta jarri zuen. Eta ertzainak, berez, astebururo igual, udaltzainak zikala altu zela berez laruman gauetan. Baina laruman gauetan izan udaltzainak egon pelikula ikusten 6 pertsona, gehiago ez, laruman da nahi gara marroa, baina gehiago etzian ez. Eta sartu zan da, zen duzarete, ondo jatin zegu da, Amagiteretan ganpoan da, udaletxeko gai etortzean. Azkean dezibelion proba oita iteaz, behar kexatu zan ezagiten bada dizto, esan zuen nuen txilima proba ingo zuela. Ikusteko gara nolai proba intzuen, zuen dena ondo ere seguridad duen zuen atea zan. Baina esan zuen behar segin zuen da, esan zuen ja okertzea zikoala, adultoa. Eta gero ja ertzaina hasi zan etortzen, ja udaltzaina ez, ja ertzainak. Eta beti hola, eta orduan udaletxiko bilera bat genuen, esan ziguten hobena uste izango zala. Osea, ez gaudela behartuta, baina hobena hori izango zala, eta gutenan arten hitzen genuen, eta hori erabazi genuen azkenen. Eta ja, asteazkenen izan zen bilera, eta ja asteburun ja ustutzen eta hasi ginen. Izan zen, batzukan pontzen zeba fregona izan pasatzen, osea, jendea fregona izan pasatzen, eta orduan denak ezin genuen barrunean. Eta baten etorri zian bizilagunak, eta hasi zitezkiun grabatzen. Osea, grabatzen kamarakin ez dakizioa. Iganden be bai, iganden ja itxin genuen ja istea gendua zen, eta horre bai udaltzainak eta etorri zian. Gaina, bizilaguna etorri zen kotxekin bere barrun, osea, bere kotxe barrun paisanoa zehola, osea, bere kotxe barrun paisanoa, eta batzukan pontzen eta hola, osea, flipatzen, osea, bere haien kotxe barrutik paisanoa eta zen, eta hu. Izan zen, ja bukara. Baten sartu. Hor ja, azte hortan ja bagenik. Udaletxeko binitzen genuen daena, jabeak ina nintzen genuen. Eta hor bukatu zen, igande hortan itxi genuen eta jazta. Eta gero hortik ez dakitzen batea eskutitz bat etxea, denuntzia identifikatu zituzten denai. Eta fiskaliak denuntzia geneukala, eta gero abogatukin eta dena kriston bilera pila eta hori. Lehenengo hiru bilera egin genitun, lehenengo bilera izan duzan gaztek bakarrik, lokal honetan nintzela. Lehenengo udaletxean antolatu zen eta jende gaztea, ez dakit, lotxa edo udaletxea ez azaltze horren artikan inorretan azaldu. Eta bigarren deialdia hemen nintzen, da bastante amabi bat lokal representantoa ginen. Bastante politxe izan zen nuen, eta gero beste bi bilera udaletxean, jaia bizilagunakin, gurasokin eta lokalan jabekin bastante pobre izan duzela, etxelako asko azaldu. Bi bizilagun eta hori azaltzei, emisteko dago. Azken finen gazte dia lokalen emoian ektoi, da lokalai buruz bali madekoa azkenen lehen dioi. Uste ideia bintzat emateko gazte egokinak, pertsona egokinak ditu zaizkit. Beti hogan horretien obiritzen agotazitzea eta besteak limitea honeago jarriko zulareago beharren. Baina udaletxean aldetik baita behaiek seguraski bitilagun betela sufrituko goela lokalan efektua godoi gaztet kontunatea, baina hasierako momentun gaztek bakarrik bildu ginen eta gero kontian bitilagunak eta azaltzen eta nik uste hori nahiko puntu positiboa izan dela. Besten arazoak edo sortzea uzkezun arazoiek, igual dituzula ikusten da behaiek kontatzizkizu eta azkenen bata besten kontatze horrekin, Azkenen nik uste hartu dura batek da ez esan duen problemak edo eta kontiken gaula.
esan duen kotxe bat sartuko dugulatekoa, baina genekan, igual, lokal honen doblea areaka, aptiko pixua bakarrik aurreko handiatan. Ardun bagu, bueno, erdia dorak dugu kotxe bat, inen un kalkuloa, eta, bueno, erdia. Eta batean furgoneta zer bat, nire ustez doi, tanke bat izatea zukan problema gabe, eta, kendu zigun, 2 metro izan eztik, beko pixi guztia, eta izan zen reforma sorpresa lokalen, bapaten, eta gora bera pilo bat kontraton, eta segurtasunak tenen, ordenantzak bertan, limite batzuk jartzizkigu guri, eta baino baita ere behaiei. Eta, bentatena kontrolatu eta bakizu nondikan muitu hasieran galdu xamarri biliginan, hau justua zen, prezioa justua zen, eta gizte, eta baino ordenantzakin eta bileratan, eta bestekin itzaiten, lehitzat, hau haure egin zaigu, edo hau beste modu bat egiteazion, eta segurtasun bat eman dugu. Zeo marrokala bai, jakiteko norbait, gehien bat hori izan duten zala, norbait kejatzen zanen, adibidez soinun gatik edo zer gauzan gatik, entzeko nun behitatu, bete zituen, bete behar batzuk. Ikuste hori sortu da, hori bat hariko labez, azkenen nola denak segura gozentiko da eta lokal bat hartzeko. Orduan gauza bat izango bat, baina nun eutxi, bai batzuntzat eta bai bestentzat, nun eutxi, oain arte etzeon hori, oain bila badago. Orduan hori azken binen da, bizilagunak ikustea nola funtzionatzen lokal bat da, ze asmokin da, zer burukin da, azken binen gazte horiek zer burukin nahi duen lokal bat eduki. Egoteko leku bat, usteko behintzat, frogatzen, aber nola otean, egon baino lehen ez juzgatzeko.